Eta orduan aurtengoako berriz bikotea osaguar gendun, Ramuntxo iparraldetik etorri bartzen aurreko netorri izan bezala, eta ni neu hemen Orbaiziti, izaldi kasu honetan, baina Orbaiztiko kuko jatetxetik. Baina gaur esan digue, tamalez, Ramuntxo nahiko gaixo zeula, eta gaina etorri aurretire okarra jarriko dela ez du lez bat abeste, eta orduan, bertan bera utzi barra izan do etorri hori edo agertze hori, eta pixka bat ni nauken prestauta egoalde eta gaina gaurko egunen gaina egoalde hori pixka bat maiuskulan, junbar ginelako Naparroran, landik emarritxun plater batzuk oliokin eta pixka bat hortizikon, eta gero behak ekarri bartzitxun, Ziguruko kostatik guarraien bat, gaso honetan atan bat kartzeko imperitzio zeuken, baina, ata hori nola espiezatu eta ata horrekin nola egin eta hori dena, urrengo urten edo besta baten, etorriko da eta harrek esplikatuko digu. Orduan, ikusten duzu gaurko kata pixka bat janariarekin lotutakoa izateko pixka bat ezberdina dela, zati platerak egon beharren da kutxillok eta beste, tazak dare mailetan, eta itzin behar dulako pixka bat oliotaz. Pixka bat nahi non benetako kata baten antzekotasun bat eman, zati antzekotasuna da, ez da bere zola egiten, baina pixka bat karakteristika antzeko eukitzen dituzte, eta pixka bat itzein oliotaz bere osotasunen. Orduan, ditxikin itzela olioa zan olio lodie eta olio fine. Oizan, olio lodie eta fine. Puntza pixka bat evoluzionatzen, eta ja zan olioa olibana. Eta bestea fine seitzen zon. Fine hori, unik uste duan diure fine seitzen dola. Oliban, en cambio, jungea pixka bat, pausok gutxinaka ematen. Ordu ni gaur enditutena da, lau olio ekarri, eta hemen ikusten dituzuen bezala izenez jarri ditut bata besten segidan, eta izen hori dia olio botila horren dagoen oliba edo azeitunaren izena. Lehenengo izena ikusten duzuena da Enpeltre. Enpeltre ez da berez Napar jatorrizko oliba ondoa, baina Naparro Hueskakin Tudela ingurun eta garai baten asko landatzen zen arbola zen. Gero kendu nintzen bere olioa pixka finxagoa dalako, kolorean ez daukelako hainbeste, eta beste mota batzukatio kendu nintzen, eta hain behiz ere errekuperatzen nahi die, eta behiz ere landatzen nahi die variedade hori. Hurrengo da Arroniz, hori bai da gurea, hori Naparroko bertoko, zea da, azeituna da, eta nahiz da, Enpeltre izan da Arroniz bai, variedade guzti hauek ere leku askotan landatzen die, esan dizut, matxakin gertatzen den bezala, Chardonnay bat Naparron landatzen da, eta Arroniz bat ere, lasai asko Hueskan ere landatu diken, baino jakin ezazuen Arroniz bertakoa dela, Arroniz herri ere holaxe dauki hartuta, eta, egia esan, jaki gurea dan, gaur probatuko duzue bere osotasunen. Hurrengoa Arbekina da, hau Enpeltre bezala, Hueskalden, baina gehien bat Tarragona eta Leridan da landautako landarea edo zuhaitze da. Eta gaur egun ikusten modan gehiena daukena edo gehientxuna gustatzen dana Arbekina bea dela. Pixka batenetan, bereztasun oso konkretua daukelako, ez talako ezain garratza, ez dolako emestipikatzen, gozotasun puntua daukelako orduan. Dauzke puntu txiki asko, olio oso interesgarri eta jende askontzako atraktibo egiten duna. Gero daukeu ekologikoa, eta ekologikoa olioa da, baina olen hau galdetu egiten bezala eta ze variedadetakoa. Horrek ez dauke variedadei, baina ez daukelako baizik eta ezin dalako katalogatu variedade bakarra. Ditzen zaio kupaxe, nasketa edo kupax, frantsesez, esan ez dut. Da, oliba ezberdinekin egindako olio bat. Normalen guk gure etxetan erabiltzen duen olio gehienak, nola ezkin izaten monovarietalak, izaten dien nasketa baten ondorio zeindako olio. Eta ikusitugun lau horin aparte,
badauzkeu manzanilla, pikual, pikudo, kanpotik etorritako koroneiki, bueno, dare, matx, eta, olibondo, pilo bat. Eta ez ditu erabiltzen, bi o hiru edo lau gehienean. Orduan, lehenengo esan, naparrak diala, probatu behar dituzuen denak dia naparron egindako oliok, eta ekologikoak diala arronizkoa eta ekologikoa bea. Arronizko hori da monobarietala eta gaina ekologikoa da. Eta ekologikoa nahi non jarri, zate askotan pentsatzen dugu hobea dala, txarragoa dala, eta zertan notatzen den hori, horrekatik nahi non jarri, zati ekologikon sekretue antzematea ez da hain erresa. Esan izut, horrik edo ikusiko, esan izut, notatzen da ekologikoa dela. Ez, notatzen dena da, bestek ezberdina diala, baina ekologiko izate horrek olio baten oso zaila da beak gu jakitea ekologikoa da. Baina importantea jakitea ekologikoa dela, eta azken binen da, ze tratamendu eman zaion. Azkenen guk naiz da igual hemen ez degustatu edo hainbesteko diferentzioen notatu, osasuna nahi donak mantendu eta linea bat eraman nahi donak, jakin dezala, norbait esaten bide, ez da notatzen, notau igual ez notauko, sensorialki edo gustatiboki, baino ekologikoa da. Eta, orduan, jarri dut ezkerreti eskubia, pixka bat, lehenengo hiru olio horik monobarietala dianak, suabenetik, pixka bat, hirugarren horta fuertenera. Eskala baten dijozte. Deitzen zaio usaietan, guain usaitzen ezaten eta dia gehienetan nabaritu afrutatu deitzen zaio, afrutatu ez da bakarrik fruta usaia baiz, afrutatu da zerbait, etortzen zazunen oso nabarmen, oso agradable, ze garbi. Normalen hortik juten den esaten den afrutatu, usai hori. Kolorea, enpeltren kolorea, jungo zategero ikusten, baina enpeltren kolorea, denak dia horiak, denak dia horiak, intensidadak aldatu egiten dira, normalen enpeltre beste variedade batzukin konparatuta, arroniz ez da esagerazio kolore daukena, baina izaten da normalen pixka bat harintxeagoa, kolore aldetik. Eta sobre todo dauke densidade nahiko eskasa beste oliokin konparatuta. Orduan, izaten da olio bat, garai baten esaten zuen dela, ez ala hainbeste gustatzen, zati, irutzen zen nahiko insulsoa zala, nahiko gorputz gabekoa edo azkenen kontuatza limazate gutxiki ginen zeon olioa eta gero zeren Kordoba eta Jaengo oliok. Eta orduan zertatzen zen guretzako gure burun segunda ze olio egiten duen, pentsatzen zen duen nola ezan ona, zurea etzala kalidadeko olio bat, etzaukilako arre dauken kolore berdeura edo harren hartainoko ikorea edo fuertetasun orduan, olio batzuk juntzien galtzen, baina bain berreskuratzen nahi die, bakuitze daukelako berea. Eta honek, enpeltre dauken baraizitasun hori, honek dauken baraizitasun hori da, asko oso ondo etortzen dela, maridatzeko gauza asko eta sobretodo ensalak eta itxeko garaien, oso aproposa da ensaladantzako, letxugantzako. Letxuga oso produktu komplikatu da, eozin oliokin ez dalako ondo behatzen. Hasi como pipar batek gauza guztia aguantatzen ditun, baina dare produktu batzuk pixka sensible xau dielak. Orduan, enpeltre hau oso erabilgarri da sukalde. Eta ez da erre. Da, sartzen dezunen, nabarmen duiken dala, baina hau kata baten izango litzeke olio fin bat, bukaera oso suabekin, ez dizuzten ez hemen demora guztin pikante puntu hori uzen dizu, justukoa bezala. Ez da olio bat, kriston saborea daukena. Urrengoa, arroniz. Desberdina dira, ematen du, olioa da, azeituna prentsatzen da, kasu hontan hauek hotzean prentsatzen dira, erabiltzen dian azeitunak erabat garbi, bai ekologikoa eta ekologiko geztianak, garbi esan nahi detenen da, golperi gabe, aldan eta frutu garbina juten da, zati ez palimalitz hola izango, azideza, iotzen jungo litzeke. Azideza da, defekto bat, olio baten. Eta orduan, oliba virginia izateko 0,8 ezin doa inditu. Bestela deskatalogatu egiten da. Orduan, gerozta azidez gutxi gouki, esan nahi do, oso denbora gutxi neondala, zuaitzetik,
almazarara, olioa egiten dan, prensara, denbora bat traiektoria oso motxa izan dela, inungo alterazio gabe, urez beterik ez daola azeituna, golpeatuta ez daola, esan ez dut, tratamendu nahiko berezi dauzke izateko, guain probatzen egian, azeituna honekin indako olio. Gero eta azideza gehiago jun, guain, hasiran ekin dizu pikau, baina gero, garbitu hien da. Defekto guzti horik, enkanbio gero hauan gehiago gehatzen dira. Guain hirugarna, arbekina, honek kolorea ikusten duzue, lehenengokin konparatuta, hirugarrengoa eta lehenengoa konparatzen balin badituzue, lehenengoa eta hirugarrena konparatzen balin badituzue, arbekina eta enpeltren arten, ja kolorea nabarmen da, hortxe katilun bertan nabarmendu egiten da. Hau ilunagoa, Hau ilunagoa, ilunagoa baino gehiago intensogoa. Zein intenso? Arbekina. Zenek? Buen, probado ez duzu probado. Baina ez baino arbekina ez duzula probado. Orduan, horre dauke, kolorea ikusten duzue gehiago daukela. Bai? Bai, honek dauken saborea esan duen bezala, pixkat aldatu egiten da, honek dauken saborea nahiko vegetala, guk segundaze olio izaten dan, hartzen dugu askotan landare, igual tomate baten usaile landaren daunen, vegetala horri deitzen dugu, berdea, o alkatxofa baten oston, guain jaten dezunen arbekinak dauzke hori, alkatxofako deje batzuk, tomateko deje batzuk, nahiko nabarmena dira. Baino, gozotasun, olio izan da eta azidez daukita, gozotasun puntu hori dauke, eta nahiko errez maridatzen da, sobre todo hotzezko plateretan. Antxoa batzuk jartzeko, tomatea ez, gero probatuko dezuenen tomatea eta arbekinan ezako izango litzeke, ezkontzaik hobena. Tomateek dauken gatza botatzen dionen da dauken azideza hori konpensatzeko honek ematen dion gozotasun hori, beste olio bat. Eta azkenekoa da ekologikoa. Normalen, oliok dianen nasketa ez du jartzen ze baridadekin indadaren. Nun ardotan, normalen jarriken da, tempranillo, mazuelo, tal, porcentaje jartzen dian, oliotan ez da porcentaje jartzen. Danielengo probatzekon, ekologikoi hartu nion, gauza bat, bestekin konparatuta. Sarreran, honek pikea, bukaerako pikea, estarriko pikea, oso intensoa dauke, benaukokin konparatu duna baino. Eta baita ere testura hauan, guaia bakarrik utxeriakin, baino eaten deunen igaurrekon eaten haitu nintzen. Eaten dezunen, nabarmen eiken da, testura gehiago nabarmentzen da kutsarakin baino, zati, Espainetan, zu eaten aizeanen, gehiago nabarmentzen duzu, lodiedan, finedan, ze sarrera dauken, bardokin gertatzen da nantzekoa, gorputz hori gehiago nabarmentzen da. Guk ardoa, eaten du kopatik ezpeu kutsara batekin eaten, orduan, pixka bat, simili hori zehatzeko. Orduan, hau izango lieke, probatu ditugun 4 olio, eta denak dian aparrokok, eta pixka bat gaur erabili behar ditugun bai olio eta bai produktuk herrigorako iniziatiba horri laguntzeko, ekarri ditugun esparragok, piparrak, oliok gridenak dare, balotetan, eosteko aukera, orduan hori gero informazioa, Ramonekin herrin badakizue.